Beti izen du naiz, oso arbitbarra. Eta lagunekin adibidez asko egoteko ditura dut. Hori esan behar baizut gozada hutsa da. Suizara eta joaten ginen da, soinu frogan lotxatuta. Beldurrez, ingeleraz egiteko. Trago batzuk hartu eta horren ondoren ja, kriston ingelera maila. Asko gustatzen zait hori, ekoiztea eta beste talde batzuekin. Ikuspegi global bat eskaini ahal izatea, hortarako ere formatu beharra duzu. Eta ara joatea Londresera izan da iraultza bat. Musikalki eta egiturei dagokionez, eta ekoizpenari dagokionez. Daukadana ez da hola ingelera maila altua, ni daukadana da lotxa falta. Nire arrega oso pertsona berezia da, nire bizitza pertsonalean noski, baina nire bizitza profesionalean ere. Inez da pixka bat, hankak lurrean jartzen dizkidana. Asuntoa bisuala da, nitxarranga bat ikusten nuen eta tipu bat horrela. Tromboiaren mugimendu hori gustatzen zitzaidan. Lagun guztiak ematen, kalera. Eta ni klasera joan berra, musika eskolara, eta utzi nahi nuen lehenengo urtean. Utzi nahi nuen bigarren urtean, eta ez zian amak utzi guztien. Eta orain eskerrak emate dizkiozu. Ama, eskerrik asko! Eskerrak, bai. Ze hartu behar dudan? Ordu honetan zurito bat. Venga, bai, baintxe naiz, Erarte. Arbizu nago. Gaurkoan oinez etorri naiz lakuntzatik arbizura ez dago deus ere. Eta arbizu norekin gelditxu naiz. Pello reparazekin. Ea ze kontatzen digun, ze asmo dituen eta guzti hori. Hemen zaudeta! Kaixo! Ni maja. Handitu naiz edo zu... Eta dizu jatragoa. Eskerrik asko! Eskatu, eta tita! Pipa. Zongi, pentsatu alduzu zer egin behar dugun gaur, Pello? Pizza, kongeladoiteko bat. Baizera! Oiez. Alperra zara izan eba! Sotxarra naiz, justu gelatzen. Pizza bat eginen aldi gu, Pello. Txuleta dintzeten godu, aliatetik ezkera. Bale, bueno. Baina orain trago hartu behar dugu. Ara biterrakin. Tragoa, darrautxeko tabernan, bermuta eta jo, venga. Bale, hoixe. Zertu behar dugun? Ja, más o menos improvisatu dengo du, Hau ez, aldea utziko dugu. Momentuz bai. Ernesto lagunduko epizket, ez? Bai. Bale. Bueno, azteko Ernesto eskatuko jau, hartuko kutsatxo bat? Bai, txistorra... Kartzazu txistorra. Arbizu, txistorra jaten ez badugu. Hoi da. Bueno. Txistorra ekarri. Arbizu, laket, flores, eta Anastasiona fango razkin hartzean. Vale. Arate haien. Hartuko dugu ere, Juananeko gazta eta postinenekoa. Laurdenak nahiko, lau gaude estaltzeko hasik. Laurdenak nahiko. Minaren bat, kapuitzatik? Osoki. Bikain. Bikain. Vale, hoia dakau. Txistorra eta gazta baldin badugu. Hoia nagusia dakau. Ensaladeteko ongi materiala bidu guai. Habe, fundamentu baten duen. Lau txistorrak erosi bat ziren, hori bai, hori bai ala bai, Espela herritik igual desterratu dengo du. Honek kilometroak egiten txu gure Pellok, Bai, mazkena da. Nik uste ez dakiela non dauden gauzak. Horti duaz tiroak, Benetan, Ja. Hoxe. Nik egin dut, Mauni, Ez. Nola enbiazuzu? Hombre. Oibidu? Oibidu, nik egin dut. Bueno, zuketen bazau, arategikoan nik egin gaut. Zeinen dugu. Eta hogia eskuan. Venga, listo? Venga. Eskerrik asko. Aio. Gero arte, eta barkatzazu, hola, abordatzia. Gero arte. Gure ikusleek ez dakite, Pello. Egunon, barkatu. Sartu da, nigarren aldiz. Berroa hoi da, ez duen txistorra, razkiren txistorra, txuleta pixker. Lau lan gaude, baina ja Jesukristo eroskinen du kompra, ez dakitze... Pikatzeko modu nola? Bale, Bai, Adibidez, bai. Titaen endu ze kamarek izazen lekura, aldiro jendea bildurtu eten da. Eskapo. Bai, hola da. Listo. Listo, bai. Hala duz. Hain edo nahi, Pello. Bueno, eskerrik asko, Aio, eskerrik asko.
Bueno, Pello, zua prest duzu, baina ikusi dut ardo botila ere bai. Hori da lehenengoa. Hori da, egin behar den lehenengoa. Imprescindible, jo. Dena bizte ardua, eta gio, ja. Ba, txistorrak eta prestatzen hasiko gara. Ez, arduaren. Bale. Markatzen zuen zuntxa. Zui gutxi ez, la pixket. Bai, niri gustatzen zai gutxinaka, baino maiz. Nizu bezala. Perfecto. Vale. Hau sagardoa bezala daia, horro oso gutxi da. Bueno, baino... Hala, venga. Haupa, Pello. Modu. Ja, fundamentu bat. Venga, fundamento. Txistorra pixket. Hau egingo dut behin baino gehiagotan, barkatu. Bai, zu atera. Beharko ditugu aiztur batzuk. Bilduko dut hilea, ze arazoak ematen dizkiot Asierri. Kamara. Gure Asierri, teknikariari, ematen dizkiot arazoak. Eta orduan, bilduko dut hilea bitartzean, bale? Oso, ondo. Ja. Eskua garbituko ditut, hilean ibilita gero. Aurretik garbitu ditugu. Garbitu ditugu aurretik, baina hilea ibilita gero ez zai gustatzen, eri. Ai, ama. Vale, a ver. Hartuko txugu txistorra bako izetik pixka bat. Venga, ba. Ez dakit Pello, arbizorra den edo bilbotarra. Lau txistorra probatu behar ditugu. Arbizorra, ez? Arbizorra. Arbizorra. Eta orain niniz baino gehiago, kanpoan zauden honetan. Beti izendu naiz, oso arbizorra. Eta arro geinaz. Baina, ja behi, esan izan, kanpoan zaudenean normalean, Ona etortzea da zerbait bereziago, ez? Ni azkenen beti hemen bizi zendu nahi garbizun, ez? Baina hartuta eta 8 hilabete Londresen bizi zen ditut, huelta asko egin ditut, ona etorri bueltatu zen, baina bueltatu nahi zen aldiro, berezia da, ez dakit ja, benetan sumatzen duzu, joder, eske ez dure parte da. Itzuliko zara, Bai. Zu joan zara, baina ikastera. Bai, ikastera, eta gustora, eta bidaiatuko dut, eta beste nomai bizi behar izan badut, osea, bizi izan berba naiz, biziko naiz, eta gustora, eta gainera nik uste oso aberasgarria dela hori, baina beti ere dut ez dakit sentsazioa itzuliko naizenaren sentsazioa, inongo zalantzarik gabe. Bai. Hizkuntzatan aritzen zarete? Bai, ingeleraz. Ingeleraz, ez? Euskaraz ez dakit. Bueno, klasean bai badaukate Bermeoko neska bat, oso jatorra leire, beraz bai, euskaldunak ere bagabiltza. Bueno, eta zergatik Londresen? Londresen... Ikasketa hori espezialki oso profesionalak dira, ez? Bertakoak. Bai, Londresen musika popularrarekin erlazionaturiko dena, nik uste dut Londresen mugitu izan dela. Bueno, nik uste dut industria bi potentena edo bi potentenen artean dagoen hori Londres dela, ez? Estatu Batuekin batera. Eta bueno, horrek dakarrena da, teknikak eta tradizio, abestigintza tradizio potente bat garatu dutela urteekin. Eta arai batea ikastera, nik uste dut, bueno, behar nuen zerbait zela. Bai, somatzen zenun behar hori. Egia esan, bai, pasada da. Eta ikasketa hauek egin eta gero, ez dugu esan, baina zu bertan ari zara, batez ere abestigintza eta ekoizpena eta mundu horretan, ez? Master, horren inguruko masterrak egiten. Eta horren ondoren? Edo horrekin, edo zergatik hori? Bueno, nabil azkenean hemen Euskal Herrian ni aditu naiz, Bendetaren azken diskoa nik ekoiztu dut, ekoizioetan aditu naiz, arregloak ere nik egin ditut, beste talde batzuen diskoak ere ekoizten... Bazabiltza orain, Bai, beste bi talde? Bai, nabil. Une honetan bai, bi proiektu, hori da. Eta beste bat bukatu berri dugu, eta besteren bat ere lotuta eta bai, saltsan, ibili behintzat. Eta bai, proiektu askorekin azkenean, hortik doaz tiroak eta nahiko asko gustatzen zait hori, ekoiztea eta beste talde batzuekin, eta pixka bat ikuspegi global bat eskaini ahal izatea beste abestietan oso sartuta dago jendeari. Claro, hortarako ere formatu beharra duzu, denerako bezala, ez? Eta ara joatea Londresera izan da iraultza bat, nire buruan erabateko iraultza izan da. Musikalki eta egiturei dagokionez, eta ekoizpenari dagokionez, eta bai. Lehenengo, jarraitu behar dugu baina bai, ez? Bai. Txistorra probatu behar dugu, bestela hemen hitz eta putz, baina jan ere jan behar dugu. Hauek erdiz egingo ditugu. Bale? Denak, bestela, olioa. Moztuko ditut erditik bitartea, bale? Bai. Ai... Posetzen hasia naiz. Hola ez jan, Ez, gordinik ez. Olioa gutxi. Batu bertan dugu, oli hori gabe egiteko, baina, bueno, pixka botako jau. Zerbait ere, ez? Bate bronka botako, ja, jazta. Olioak egiztorra, Bronka botatzen dizun hori, etorri dadila bera egitera. Egingo luke, nik baino be, baina
no? Beti Baina ere. ez dago hemen momentu honetan. Bai, hori da. Eta ez gara profesionalak, hontan, sukaldatzen behintzat. Baina gustatzen zaigu. Jatea. Jatea bai, horregatik ba. Hemen egotea ardoarekin, lagunekin, ez da izte. Eta noiz arte Londresen? Badaukazu... Bai, 2019ko iraila. Orduan bukatuko dut. Baina orain adibidez Euskal Herrian itzuli naiz. Orain hemen nago, uda oso hemen pasako dut, eta uda eta gero ziurrenik ere hilabete bat edo bi gehiago hemen pasako ditut. Gero itzuliko naizara, gero ona bueltak egingo ditut, azkenean oraindik kontzertuekin gabiltza eta asuntuekin. Eta bai. Eta gero bukaera ja bertan? Londresen. Bai, asmoa hori da. Ja datorren urtean, 2019an azkenean bendeta ez da aktibo egongo. Eta hor ja bai, han izango naiz, 5 xamar. Baina iruditzen zaitu geldirik ez dakizula egoten ere. Ezin dut. Ezin duzu. Eta hemen nagonean arbiztu dudala egon bat, eta lagunekin izango, zen ez dakit nota, venga, ala. Bai, probestu behar dela, ez da momentuko hori. Bai. Eta, bueno, azkenean da, nik uste dut dela jarduera aldaketa, da nik uste dut behar dudana, ez? Ez bakarrik ez geldirik egotea eta arbizun ez ere egin gabe, bueno, hori ere ondo dago, ez? Baina jarduera aldaketa, lagunekin joatea egun pasa musikako gaztegunera, urtero joaten garela. Oso polita da egun hori, guretzat oso berezia da. Bai, urtero, ekainan musikako gaztegunera joaten gara lagun guztiak elkarrekin. Eta hori bidai bada, hemen badago puska, baina hori karagarria da, horrekin ja bai aixetzen duzula zure... Behar dituzu horrelako kontaktu horiek, ez da? Bai. Ezinbestekoa dira egia esan, gozada bat. Eta lagunekin adibidez asko egoteko itura dut eta hori esan behar baizut gozada hutsa da. Behar dut, hori bai behar dut. Hemen elkartuko zarete maiz, lagunekin. Bai, azken garaian ez, han Londresenago, baina bai, garai batez, ostegunero egiten genuen afari bat. Eta hortaz gain, gero ziginen egiten English dinner, ere? Ai, arbizun! Bai. Eta hor biltzen zarete kuadrilla ere bai? Arrakasta bat izan zen ura zen. Egin genuen English dinner zen, gure artean, ingeleraz egiteko, ez? Eta berot egin genuen WhatsApp talde bat, lehenengo aste honetan da, egin genuen, dekartu ginen hor, dene ingeleraz, ja postrean ja euskaraz hasi ginen, eta pixka ja behar duzu lagunekin hitz egitea ere. Eta arrakasta bat izan zen, ze oso ondo, oso guztua da igual, baina bakarra egin genuen. Bueno, baina utzi zenuten listoia oso altu. Honenean utzi genuen, benetako ezala, orain esan digute, igual esaten digute, boian zaudetela usten dute, English dinnerrekin berdin, bat egin genuen, baina oso ondo konten. Eta WhatsAppean ere inglesez aritzen zinete? Ke ba. Ez, deus ere. Euskaraz. Galdera celebra bat egin dizut. English dinner horretan, eskurdia ere egoten zen? Ez, ingeraz ere. Baina hori bai, behin aurreko urtean adibidez joan ginen, Londresera, festival batera joan ginen elkarrekin, Joseba, beste Joseba Raskin eta Xabier Maiza, kuadrillakoak, Laura joan ginen, eta inungo arazorik gabe Londresera, eta... Bueno, baina lagun artean inglesa errezago bateatzen da. Moldatzen gara, bai. Sobre todo, trago pare bat esan ondoren, bai. Ingelera horrela da. Ni txikian itzela joan izan nintzen, Eskoziara, horre familia daukatik Eskozian. Txikia zinela zer da hori, zenbat urtekin? Ez dakit, 8, 9, 10, eta jaten nintzen hango ikastetxera. Hango ikastetxe batera, eta antz zerbait behintzat ikasi nuen. 3 urte jarraian joan nintzen, hilabete bat urtero. Behintzat, zerbait bat nuen ez, baina egia da gero ja han sufritu egiten nuen. Adibidez Suizara eta joaten ginen, da normalean, igual hitzegin, teknikariek eta manaierrek eta hitz egiten dute bertako jendearekin, baina beti etortzen zaizu norbait, zerbait galdetzera, ez zure instrumentuari buruz, mikrofonari buruz, edo dena delakoari buruz, ez? Eta oso urduri jartzen izan, soinu froga, ez? Arrasaldeko 4, 5 edo jara iritsi eta etortzen zaizu norbait, eta lehenengo urtetan, gehien bat, oso lotxatuta. Ingelera hitz egiteko. Eta hori egunean bertan, soinu frogan, atzera. Usten diazu truko bat esaten? Esan. Ez que zure behatza ez dut moztua ikusi nahi. Zer egin dut, a ber. Apoiatu. Ja, bai, horrela kolokan. Hola ez da, dantza egin. Hori esan behar diazu hasi aurretik. Orduan ja ez da ateratzen hor, eta ni esperta modu. Ez, baina zure behatzagatik egin dut. Bale. Bueno, ari ginen. Ez, eta hori, egun hortan bertan, soinu frogan lotxatuta, beldurrez, ingeleraz egiteko. Baina gero, kontzertua bukatu eta trago batzuk hartu eta horren ondoren ja, Kriston ingelera maila. Goizeko 3 hitz egita inglesa. Pasada bat, bai. Oso erraz,
ulertzen dizu mundu guztiak, hori da uste duzuna. Hori da sensazioa, hor duzuna, ez? Sentsazio. Konfidatu da, tipo arratsaldean lotxatuta egon zaren tipo berarekin hitz egiten ja lepotik helduta, Claro. kristontzan pasatzen, Bai, hori Bueno. horrela izaten da. Nik daukadana ez da hola ingelera maila altua, ni daukadana da lotxa falta. Hori asko daukagu, ez daukagula lotxik. Lotxa falta, orduan adinak aurrera horrek asko egiten laguntzen du. duena, Asko laguntzen claro. du. Laguntzen dizu ingeleran, laguntzen dizu italieraz laguntzen dizu. Harremanetan, laguntzen dizu- bai, hori da, denetan. Orduan hori bentaja polita da. Oso Bai, ongi. lotxik ez izatea. Venga, jango dugu Venga, pixka zerbait bat. jatea Jarraitu dugu, aurretik da. zerbait ere jango Ogi dugu. pixkat, bai? bai. Zuek ere bai, Asier, Hori da. Ander, zuek ere bai. Nik Emanen hartuko dut. dizuegu pixka bat. Nik hasiko naiz probatu behar dizut postinenekoa eta bestea zein zen? Juananekoa. Vale. Juananekoa eta postinenekoa. Zakitzen jarri duzu, baina nik lakuntzarra naiz eta gaizki dago esatea, baina arbizuko gazta kategoriko gazta. da. Hola, bai. Bai. Oso ongi, Anabel? Hola. Bai, egia da. Egia da, ni jaten hau, ja. Posetuan hau, ja. Bai. Ne arbizuko produktuak asko guztien azkit. Eta ara, aipamen txiki beten gaut, eta Bota. den ibiliga nik zu hilakuntza, ez da gize, zune hilakuntza eta etxarrirekin ere pikea, bueno, pikea, ez dago Ez dago pikea. Ez dago inungo pikeri, baina da betiko basilea, ez? Eta nik zuri esan dizut, kapitalera eta erbiztara ez da gizertara, gero ni ogia erostera joan naizela zure kapitalera ez da gize. Bai. Eta aipatu behar dut, esan dugu, arbizuko txistorra hartu dugu, Laket, Flores, Arbizu, Razkin Anastasiorena. Lauak, bai? Lauak, baina niri egia esan, ez gehiago, baina etxarriko aldazen txistora oso ona. Baitare, Oso. arrazoi duzu, pello. Hori aipatu behar nuen. Onartu beharra dut, Bai. egia dela. Eta horrekin ja apurtzen ditugun tontakeri horiek, Bai. etxarrien arteko Bai. asunto horiek. Nik ez du jan ezer. Ba, jan. Txistorra pixka dira, ere? Manen diogu txistorra pixka bat guai, bai? Noski. Ez dakik zein den zein, orain txistora guztiak nahastuta daude. Venga, Asier, zuri pikantea gustatzen zaizu. Ez dakit hau izan den edo ez? Manen dizut Nahi hau. asmatzen duzu. Tori, Asier. Oso ongi. Ander, zuretzat ere bai. Beste bat jarriko dizu, bale? Zaindu behar ditugu, gure lagunak. Bai, hor daude. Hop, Ander. Foko artean. Hori ez, hemen. Ui, zer gaizkita gintzan, hori da. Bueno, hau jaten dugu bitartean aurrera jarraitu behar dugu, zein behar dugu orain. Jo, jateaz gain. Ensalada? Bale? Orduan nik hau alde batera utziko dugu, ardoarekin bat, noiz hemen jateko. Eta bitartean ensalada egingo dugu. Bueno, jarraituko dugu aurrera, hauken dugu etonera, bale? Gertu, bat pare, jaten joateko. Oso ongi, jo. Oso ongi. Amak ikusten zaitunean Horrek. esanen du, baina ze multiko jatorra egin nuen nik. Seguro ez, bai, hombre, hori bai, pentsatuko du, zaharro egongo da, baina seguro esaten diala, zer egin zen txistora olioarekin, baina noiztik eta gaizta nola moztu duzu, mesedez, ez dakit, seguro. Esan dizu nik nola moztu behar den eta ez diazu kasoik egin. Gero bai. Gero jarri duzu berriro Gero. dantzan. Ja, baina hori hanekin, urduri jarri nahi dut, venga ba, hau moztuko dut, nola bai. Bueno, Baina, bueno. musikaria, pello. Txiki-txikitatik. Hasiko gara, Bizi bitartean. Musika eskolan hasi zinen, hasiera batean, ezta? Denok hasi gara musika eskolan. Bai. Eta gero tromboia. Claro, instrumentarekin hasten gara 8 urterekin. Orduan, adin horrekin ez duzu bat ere argi. Ez duzu ezer argi. Osea, ezin duzu erabaki razionala bat hartu honengatik nik uste dut tromboia dela nire instrumentua. Zeba. Asuntua bisuala da, ni txaranga bat ikusten nuen eta tipo bat horrela Eske txaranga bat izen badeitzen duen. Hori da, eta oso bisuala zen, eta nire bezalako aur batentzat oso bisuala zen, eta nik hori egin nahi nuen, txaranga. Helikoi hartzen altzen nuen ere, bai. Bai, baina tromboiaren mugimendu hori gustatzen zitzaidan, egia da, eta Bale, hori bale. ikusi eta hori, bueno, aur bati sartzen zaio hori buruan, eta hori da, ez? Eta erabaki horrengatik izan zen, ez? Eta nik utzi nahi nuen, lehenengo urtea, Bai, gaizki pasatzen den? nik nuen nahi inolaz ere, gara, ni iristen nintzen hona. No. Ikasi behar, bueno, asuntoa da, lagun guztiak ematen, ba, etxokolanak egin, pipa, eta venga, kalera. Eta nik, edo ikasi behar etxean, venga, egunero erdi bat, zaizte? Edo ikasi beharra, edo klasera joan beharra, musika eskolara, edo... Eta utzi nahi nuen lehenengo urtean, utzi nahi nuen bigarren urtean, utzi nahi nuen hirugarren urtean, eta ez zian amak utzi guzten. Eta orain eskerrak emate dizkiozu. Eskerrik. Ama, eskerrik asko! Eskerrak, bai, horregatik. Bueno, jarretxo behar dugu, Bai, hemen itzitan baina- putra, nik garbituko dut. Ez baina esan dizut, hau bizkarrez garbitu behar dugu, horregatik esan dizut, claro. Gauza bat egin behar dugu. Prestatu behar dugu entxalada, tita batean, eta gero berreskuratuko ditugu gure lagunak.
ikusleak dio. Bai, perfecto. Zer iruditzen, Asier? Bikain. Dena prestatuko dugu entxalada guztia? Presiorik gabe, hori bai edo gozador ez? izango da. Bai? Entxalada prest dugu, Bai. txuletak ere eginen ditugu momentu Venga, batean, eta ja falta zaiguna da... Prest, hori da. Bai? Dena prest. Hoia bero xamar dugu, oraintxe ja... Dena den, galdetu nahi dizut, ekoizle lanak eta aipatu dituzu, badakit ere bakarlari gisa ere egon izan zarela, aurkeztu izan zarela lekuren batera... Hola? Bai. Bai, Ez dut bakarlari, orain gaur egun mundu guztiak gauza bera galdetzen ditu. Neta bukatzen da, orduan ze bakarlari eta Ez, egina egina duzu, ja. Bai, ez egin izan dut zerbait, gauza solteren bat, ez adibidez Sahararekin aurkeztu nintzen horregatik diozu suposatzen dut, ez? Bai. Sahararen aldeko abesti txapelketa moduko bat egon zen, da hori justo gu Saharan egon ginen bendetarekinan jotzen, eta bueltatu ginen izan zen, eta erabaki nuen abesti bat egitea, hori nire kabuz. Eta txapelketa hori irabazi nuen, orduan horri esker berriz Saharara joan aritzen nintzen, eta... Mira, baduzu Sahararekin harreman estu bat, Oso estua. Bai, bueno, ez dakit, ara joan den pertsona orok dakien bezalaxe, zu arazoaz eta esan dagoa ematen dizute. Bueno, zuk ematen diezunaren, zu arazoaz, esaten, gauza handia egingo duzulakoan, ez? Nahi zuzen zara eta bartzen zara eurek askoz gehiago eman dizutela zuri, ez? Eta, jode, ikaragarria da. Benetan polita da, eta ara joan den pertsona orok badaki eta dauka sentitzen du, Sahara zer den, eta ze erlazio polita dugun ere gainera Euskal Herria eta Sahararen artean, ez? Eta gauza horiek benetan polita dira eta zabaldu beharrekoa. Gizartearekin konpromisua azaltzen ikusi zaitugu maiz, baina ez bakarrik mugaz kanpoko egoeratan. Hemen, etxean bertan ere, ikusi dugu, eta naiz eta orain grabatzen ari garen, apirilean eta epaiketa hasi aurretik ari garen, epaiketa ondoren emitituko da programa, baina Altsasuko kasuan ere, izan duzu lotura edo harreman oso estua. Bai. Abestiaren egilea zara, Jon Maiaren hitzekin, baina hor bada. Bai, nik Altsasuko herriarekin azkenean, sakandara garenok, azkenean erlazio bat dugu, noski beti izan dugu, hango lagun asko, eta gainera niri zehazki, orain, gazte hauen hainbat gurasorekin erlazioa izatea tokatu izan zait, bandan jotzen, eta dena delakoetan oso, tokatu izan zait, Gotzonekin erlazio oso berezia daukat, oso berezia, asko maite dut Gotzon, eta badakit Gotzonek ere asko maiten hauela, eta oso polita da, ez? Oso polita da erlazio hori, baina ez da bat ere polita, gertatzen ari den hori, ez? Ez da polita, baina, azkenean Jon Maiak betiko lez, ez? Asmatu du, ez, hitzekin berriz ere, eta zer den gertatu dena, ez? Horrelako gauza zakarrari edo gertatu den asunto honi, nola ere herriak onena atera dio, ez? Eta gu batutako mar gara, badakigu nor garen, badakigu zer egin dugun, zer ez dugun egin, zergatik egin dugun, zergatik gertatzen diren horrelako gauzak, sakanako errealitatea bizi izan dugunok, hainbeste urteetan zehar, eta harro geurearekin eta aurrera jo behar dugu. Inongo zarantzarik gabe, geureak babestuz, eta geureak nik argi daukat nor diren. Beraz, ea epaiketa nola doan eta horre gongo gara tinko eta zuzen beti. Hau ikusten duten erako, epaiketanen emaitzak egonen dira, baina guk oraindik? Ez dakigu. Pello, buelta emango diote, vale, bakatu. venga. Zuk buelta maiozu, eta nik bitartean erakutsi nahi ditut argazki bat. Argazki bat? Bai, gustatuko litzaidake eritzia jakitea, edo zer esaten dizun argazki honek, zu buelta emaiozu, lasai. Ari da, gehiegi, igual, Venga, ba, pipa. Horrek zezan nahi du, gehiagitza egiten dugula, txoin, begira. Ezagutzen aldituzu. Bandi naiz, azteko. Bai, eta bestea zure arreba. Arreba, bai, Inez. Inez zure bizitzan. Egia esan, Alemanian dago orain. Zu Londresen, orain argizu, normalean Londresen, orain Alemanian. Nola moldatzen zarete? Bera irakaslea da Iruñean. Ibiltzen da, asko bidaiatzen duen eska bat da.
Inigorekin batera. Eta beti alde batetik bestera egiten da, oso irekia da, eta gu, asko hitz egiten dugu, asko, egunerokotasunean, normalean telefonoz, WhatsAppez, ez dugu, elkarrekin egoteko aukera handirik ez dugu. Uste dut gaur, zorionez ikusiko dudala, aspaldiko partez. Badatik, bueltan dagoela. Gaur dator, uste dut, Alemaniatik, bai. Eta bai, nire arreba oso pertsona berezia da, nire bizita pertsonalean noski, baina nire bizita profesionalean ere. Modu batera da bestera, Ines da pixka bat, niri beti hankak lurren jartzen dizkidan. Beti, ez? Nik azkenean, urte proiektu asko egin ditut azken garaian. Eta asko egiteaz gain egin ditut ere beste askori ez esan, ezkoak eman. Eta asko oso golosoak dira modu batera da bestera, ez? Telebistatik eskaintza jasotzen ditut, abar. Eta beti nire arrebak eskaini izan dit, ikuspegi kritikoago bat, edo pentsatu nortzaren horazoa zen, zer egin nahi duzun, zer eskaini nahi duzun gizarteari, eta hori beti, nik izan dut, ez? Baina nire arrebak beti anpatu egin dit, hori. Eta beti horrek izan dut, eta esan dut, bizi pertsonalean noski, nire arreba da, eta kriston erlazioa dugu, baina Ines harago doa. Profesionalean ere, hor dago, nik, bera, asko ezin dio lagundu, bera ingelera irakaslea da, hortan ezin dut asko lagundu, berak niri lagundu dit ingelerarekin, baina esan dakoa, bai pertsonalean, bai... Baina nik badakit, ingelesean ez dizu lagunduko, zuri asko ematen dizu, baina zu berari ere bai. Hala da, bai. Baina hemen ez zaudete Euskal Herrian, Hori Londresen da, bai. Bizitan etorri zirela doa gutxi. Karo, zu banutzu bizitzera joan, da bera atzetik. Aber londago nire naia? Hombre, karo. Ez bizitan, bai. Ziren bizitan eta, bai, ni ikusteko eta Londresere ikusteko. Eta, bai, beraiekin egoteko aukera izan nuen. Han, egun oso boliak izan ziren, ni oso ondoro izan ditut. Eta ibili ginen, begira hemen... Txinatar jatetxe batean. Oso jatetxe hona, gainera, bai. Bai, eta arrebarekin, arreba da oso zalea street art, rollo grafitiak, grafitiak, azkenean, artelan horrena eta ezagutzen ditu denak internazionala, eta Londresen joan aurretik bazekien hau hemen dagoa, ez dakiz, eta haiek bizitatzera joan ginen. Eta benetan nahi gozador izan zen, bidai politia izan zen, bai. Lehenengoa kaxeroz, urtero jazten zarela kaxeroz, bai? Bigarrena Londresen, baina hirugarren bat, hau ez da Londresen, hau ere ez da Arbizu. Urte batzu pasa dira, Bai, ez dakit, 10 bat edo gehiago igual, ez. Bai, gehiago ere, Hau non da? Hori biliko da, hori Venezia da. Venezia da, eta beste bioi gurasoak. Bai, hori da. Hemen laua zaudete. Laurok, bai. Elkarkin jo ginen Veneziara. Eta oso politia izan zen hori ere. Egia da, ni garai hartan igual ja pixka bat, el pavo pixka bat. Bai. Eta igual denak elkarrek ez da eta nik askoekin. Baina hori ere adinaren kontua. Horrela horretzen, adin kontua dira, bai. Gaur egunen nuke egingo. Aspaldi ez dut izan aukerarik horrelako bidei bat egiteko. Aspaldi, bendetarekin ere atera zarete. Esan nahi duzu familia. Familia egiten. Aitzakia baduzu orduan. Bai. Aurtengo ez, 2000, ni jarriko dizut erronka, 2019. Bukatzen duzunean Londresen masterra, hartu eta lauak. Martxa! Hori kera izatea, bai? Txakurra dago zuiz. Txakurra. Txakurraren arrazirik ez duzu, Ez dut arrazkirik txakurrarena. Baina oinarria hor dago, familia. Hori dira, nire... Naiz eta kanpoan ibili, azkenean zuk izate dituzu bizitzan movida asko eta momentu txarrak. Eta argi duzuna da beti horiek horre ondo direla. Gu, txarretu hauek oztu inberteztu. Bai, gaz pixka bota. Gatza eta bazkaltzera bat, bai? Gaz lodia, normalean etxean amak maldon botatzen dio. Amak? Haragiari. Hau ez da oso fina ere, zaungi dago. Ez, lodi da. Baina... Maldon horrekin, berezia izaten da, Eta ja, jateko prest? Bai, prest, bikain, venga. Venga, baze. Pello, entxalada, txuleta, baina txuleta oztu baino leheno, galdetu behar dizut. Aipatu duzu zerbait ere, bendetaren zikloa esan dezagun bukatzear dagoela edo, oraindik kontzertu pila dituzue, 2018 kaineroa dator, baina gero? Gero zer, Pello Reparazak ze ginen du, edo ze asmo ditu, ikasketakin jarraio lehenengo, bukatu. Seguro. Hasitakoa bukatu barra dago. Noski. Ez dintzena orain ikasketa bukatu behar ditut, eta ikasketak zerbaitetarako dira. Esan nahi dute, nik argi daukat nire euneko musikari eman behar dio dela. Momentu peintzat, ez? Esaten dizut euneko 200 emanen diozula. Hortan ari naiz, Bai, gero hezkuntza asko gustatzen zait, irakasle izan naiz, asko falkotatzen ditu faltan ikasleak.
Baina egia esan bai, printzipioz musikarekin jarraitzeko asmoa dut eta bai taldeak ekoizten, bai abestiak idazten, bai dena. Eta nolakik, oraindik ez dizut informazioan birik eman. Ez, daukazuna. Baina bai, munduziak egiten dit galdera hau gaur egun, ea beste talde batek egin behar dudan, ez dudan egingo hori dena. Eta bueno, argi daukadana da musikan jarraituko dudala, eta hau da nire ametsa, betetzen ari nintzen hauek, beti leku aldatzen duazen ametsa horiek ez, baina benetan inongo zalantzarik gabe musikan jarraituko asmo dut, eta gauza asko egiteko. Ez dituzu helburu finko batzu jartzen, hau lortu arte ez dut ez. Musika bai, musika daukazu. Garai batez bai, ez? Garai batez amets hori nuen, ni horretzen naiz duela 10 urte, edo bai, gazte zarenean, da talde guzti hauen zale, gaur egun lagun eta dizkide dituen talde guzti horien zale nintzelarik, bai, nire ametsa zen adibidez atortxun jotzea, eski hori da. Eta orain atortxu guztietan gaude, hor salsa guztietan, benetan ez, baina bai, eta ez atortxu makarrik, eta ametsak aldatzen eta gaur egun azkenean topiko bada, baina argi dago bai bidea dela, ez? Eta aurrera joatea, eta aldatzen da ikasten, eta asko aldatzen, eta zu nola aldatzen zaren, hori ere zure artean islatzea, niri personalki hori asko gustatzen zait. Ni naizen bezala, eta nire musika beti aldatu da, kritika asko jaso izan ditut. Ni aldatzen naizen bezala, nire musika ere aldatzen da. Badu sentsazioa disfrutatzen duzula egiten duzun guztiaz, Pello. Egiten dudan guztiaz, bai. Bide bat egiten ari zarela, eta bide hori disfrutatzen duzula. Horrela da, bai. Bai, argi eta garbi. Gozatu egiten dut, eta zerbait egin dut, plazaratu dut, eta hurrengoan pentsatzen ari naiz, beti, eta hurrengoa, garai hortan aldatu naizenez, ez berdina izango da, orduan ze forma emango diot, eta hori oso benetan polita da. Eta zeure buruari esan beharrean, planteatu beharrean hildo beretik jarraitu, beti kontrakoa da, aldatu, eta ni aldaketaz oso harro nago. Nire esentzia aldatzen den ez den bitartean, ni hor nago, beti hor nago, nire inguru giroa eta dena beti presente daukat. Baina nire musika, ni aldatzen naizen bezala aldatu egiten da, eta aldatu egingo da, beti. Jarraituko ditugu zure aldaketa horiek, A ber. Jarraituko ditugu. Pello, eskerrik asko. Eskerrik asko, placer bat izan da. Gozada bat, zurekin, nahizu hartu ere kamarak zeudenik. Bai, hemen Asier eta Ander izaten ditugu gurekin baino, bai. Isilik. Mila esker. Placer bat, gozada benetan. Mila esker zuei eta... Jarraituko zaitugu, Kamarko dugu, pixka bat, oztu horretik, txuleta oztu horretik, agurtuko zaituztet, baina beti bezala ez utxik egin, datorren astean, beste norbait ezagutzeko aukera. Aio! Txuleta, edo entxalada, ze jango dugu? Berez, lehendabizien... Hori da. Berez, lehendabizien entxalada, baina eta duten bezala, Vale.